Albina, zer sentitzen da hemen egotegaz? Postasun ikaragarria, oso urduri egon gara egia esan, baina gero eski da zoragarria, jendea da zoragarria, osea, argazki pila egin ditugu, besarkada pila eman ditugu, osea, jendearen energia sentitzea da zoragarria, osea, sentitzen naiz Madonna. Madonna baino hobiagoa zara zer? Lady Gaga. Eta zenbat ensaio indozue hau lortu alizeteko? Ze benetan be, showazo. Pues ez da asko egia esan, Gu travestiak oso improvisatzailea gara, eta gainera gero bakoitzak bere show individuala zukanez, bakoitzak bere txanen saiatu du, eta bai, baina gero hemen egin dugu par bat entzegu eta listo, Talentua hor dago, cariño. Eta zuk ustezu olako leku gehizautan emon behar dakela travesti zer bizibilidadea? Travestiak edonon egon bar gara, edonon, osea, egon bar gara jaialdietan, egon bar gara kontzertuak ematen, egon bar gara tabernetan, egon bar gara telebistan, irratian, egunkarietan, edonon. Ez bakarrik travestiak baizik eta identitate disidente guztiak, osea, marika gehiago, boiera gehiago, ezbitar gehiago, trans pertsona, ai, osamo, mua! Ai, begira, maite mindu egin dela, cariño, pues es lo que, hori da egiten duguna. Berriz eritzutzen, travestiak edonon egon bar gara, eta identitate disidente gehiago, leku guztietan, azkenan gure identitatea ikusi behar da, leku guztietan, jendak ulertzeko, gure identitatea erreala dela eta hor dagoela. Ez garela ezakin non, izkutuan ez, hemen gaude, eta guk ere merezi dugu lekua hemen. Eta mezuren bat kamarari izateko? Holan potente bat? Hola potente bat, da begira, travesti zoragarri asko daude munduan, baina mesedez eta favorez, Euskal Herriko travestiak kontsumitu. Baloratu gure artea, ezagutu nor garen eta disfrutatu, cariño. Eta izan aske beti! Gora Euskal Travestiak! Gora! Direla diote xoriek Esan zer kanta egin dizuten Zein gertu gauden sentitzen alden amaiurren Hori diote baikorrin ere mugalari hoiek
Zure zauria nirea da, ta kantu hau biona. Erkidetasunaren bozera maile, Xoriak mugaren bestalde, jantzia dute doinu dotorez gaztelugatxe. testari dute larrumpera ere kantulirainez. Mendikate honek lotuta, zure zauria nirea da, ta kantu hau biona. Itxasargia testigu da, zeuen urratsa geurea da, ta itzulera denona. Salgara xorieri mintzo diren xoroak izango betiko. Zuhurrago gara izango, xoriekin mintzatuz gehiago. Mendikate honek lotuta, zure zauria nirea da, ta kantu hau biona. Itxasargia testigu da, zeuen urratsa geurea da, ta itzulera denona. Zurekin mintzo direla diote xoriek, Esan zer kanta egin dizuten. zein gertu gauden sentitzen alden amaiurren. Hori diote baikorrin ere mugalari hoiek. Mendikate honek lotuta, zure zauria nirea da, ta kantu hau biona. Erkidetasunaren bozera maile, Xoriak mugaren bestalde, jantzia dute doinu dotorez gaztelugatxe. Iketia bitez izango. Necessário, e
horrelako egun simbolikoek sortzen dute noski lotura emozional bat, eta lotura emozional horrek orubea jartzen du ere etorkizunean ere herri izaten jarraitzeko. Patria dens libera ezbate, eta euskaraz aberriaren askatasunaren alde. 21. mendeko Euskal Erregimenaren krisiaren aurrean. Autobusak jarriko ditugu Iruñeko mobilizazioan parte hartu ahal izateko, eta bertan dagoen egitarau zabalean ere parte hartuko dugu mobilizazio, bai arratsalde partera antolatu den eskaintza anitzera. Hainbat kontzertu izan dira, bazkari, herrikoiak, kantu afari, kontzertuak noski eta aldarrikatzeko momentua izanen da ere, antolatzen baitugu igande goizean 11etan manifa bat, joanen dena itsasuko agirat, momentzeko egin den ibilbidea azken 20 urteetan eta proiektatzeko etorkizunera. Zertuzte. Bai, baina telebistan ikusiko dut, ez dut txartelarik erosi, eta partidua telebistan ikusiko dut. Ez nahi futbolaria. Ez dut. Ez dut ikusiko, ez nahi zenez futbolzalea, ez dut ikusiko. Bai. Ez dut ustez. Ez da loko futbola gustatzen. Ez dakite dudamudatan abilela. Igual ikusteko moduan egongo naiz, zelako nervioekin abilen, eta hori ikusita egingo brut egin beharko dutala. Ez da bate gustatzen futbola, sentitzen. Ez dut ikusiko, uste dut Sevillan jokatuko dutela, edo oker nago. Daukat informazioa ere, así que ez dut uste ikusiko dudanik. Seguro ondo egingo dutela. Joango naiz zentralera. Hor badagoela pantalla handia, eta joango naiz ikustera lagunekin. Ni etxean, oraindik ez dakit, baina segurazki etxean. Bai, nire familiaekin, seme alabaekin eta emaztearekin, bai. Etxean. Igual. Etxean. Telebistan nahiago dut. Askoz gehiok sufritzen dudalako estadioan. Nahiago dut behintzat horrela izatea bestela, nervioekin ez dago horrelakorik ibiltzeik. Nire atleti ez dakit. Osasuna, bai. Bakarrik lehenengo mailan bakarrik ipera daka izen euskalduna. Osasuna. Hau atleti betikoa eta... Osasuna, igual, bai. Izango nuke nahiago, bai. Egia esan berdin zait, bat edo bestea. Sentitzen du, baina eske futbola ez da nire gaia. Ikusitakoarekin, nik uste Osasuna irabaziko duela. Baina, hor dago nire Osasuka naiz, baina partidua oso parekatua dago, Ni uste 1-0 edo 0-0, baina ez dakit, baina bai, 1-0, irabaziko dute, bai. 2-1, irabazi. Zer pentsatzen dut ze izango dan, ez dakit. Zer nahiago nukenik hori badakit, Osasunak irabaztea, noski, baina gero auskalo ikusi beharko da zer gertatuko dan. Ez dakit, ez dut, nik orta ez dut ulertzen, Zemat irabazi, azkeneko minutuan utxeta bat irabazte maldi badu, primeran. Eta gainera penalti bat izan da askoz gehiago, Atletin kontra, horrela. Nik uste du garaipena lortuko dugu, bai, segurazki, utxeta bat irabaziko dugu, bai. 3-1, ero. 0-1. Opa, Osasuna! ¡Aupa Osasuna! ¡Aupa Osasuna! Opa, Osasuna, vamos ahí! Gaurko geltokin Nafarroako olioaz hitz egingo dugu. Oliba, olio ekologikoaz, eta gainera honek euskerarekin daukan loturaz. Horretarako, proiektu eder bat ezagutuko dugu erreportai baten bidez. Solaskideek ere hitz egingo digute gaiari lotuta, eta gainera errezeta goxo bat dastatu ahal izango dugu. Ongi etorri ikusentzule, denon topalekua den geltoki honetara.
Oñatiko San Martin auzoan dagoen Okitaino baratze parkera hurbildu gara, izan ere hemen udalak herritarren esku utzi ditu 98 lursail bakoitzak norberak bere produktu eta barazkiak ekoiztu ditzan. Azkenean udaletik ikusten dugu udal moduan badakula balore batzuk sustatu biharra eta bultzatu biharra baita, ez? Herritarrengan eta zentzu horretan, hobe da ekimen bat apurtxo bat bilaketan dauena, pauso batzuk emutia iraunkortasunean, kontzientziazio lanak ikia baita, ez? Eta herritarrak euran ekimenez baita, elikadura osasuntsuago baterantz joateko, ez? Eta, helburu ezberdinak bilatzen dugu, eta zela ez, transversala dan beste bat baita, dala, elkargune bat izatea, edo, komunitate bat erekitea hemen baita. Zuin dela 8 urte, orduan hasi zen ekimen hau, eta ordutik hasi nintzen hemen. Zergatik, aurretik ere neuk eta nire ingurukoak eta beti baratza eduki izan dugu etxean, etxe inguruan. Zara goitxuta geunden hortik zerbait alikadorako, zerbait jana edo lortzea. Eta pixkat horrekin jarraitzeatik eta etxetik aliketa gertuen baratzako eskor bat edukitzeagatik. Pixka bat etxerako janari osasuntsua eta izateko. Norberak, ez, bere elikagai horraik azten dauenean, prozesu guztiz egiten dauenean, gainera, hemengo arautegi zen arabera, modu ekologiko batian, eta bertako produktuak kontsumitze horrek norberaren ganbe kontzientzia hori pizten dauela, ez, eta orokorrian, ez baizik eta soilik baratzean, sortzen den produktuetatik, baizik eta orokorrian bertako produktuak eta garaikoak kontsumitzera bultzatzeko modu badala. Hain justu ekimen honekin hasi zirenean formakuntza jaso zuten erabiltzaileek. Geroztik ere egin dituzte beste zenbait saio. Landatzen dugu baratze, hemen inguruko baratze batean egoten dien ohiko barazkiak. Baina adibidez, udaberri hasiera honetan, oraindik ere gauza handik egin gabe dagoet, orduan negutik geratzen diren azelkak dauzkat, eta orain hemendik aurrera hasiko naiz, beste gauzak landatzen, ez? Kipula orain eta gero hortik aurrera, piperra, tomate, kalabazinak, lekak, azenorioa, erremolatxa, porruak. Bataz beste esango nuke kopuru etxe baterako, etxe arrun baterako, barazki kopuru on bat lortzen dela, bai. Bai lortzen duguna da, beste gune bat sortzia hemen, nolabait lurra berak aberatzaua izatea zentzu horretan, eta eredu jakin bati baita erantzune, ez? Elkargune bat da baita, eta aipatu dugun arautegi xaki jarraiki baita, ez da soil baratza bat, baizik eta hemen elkarte bat sortu da eta berak kudeatzen dago, herritarra desberdinak hartzen dago parte bertan. Hemen baratzeak erabiltzen dugun artean elkarte bat daukagu sortuta. Elkarte hori Okitaino deitzen da hemen, eta pixka bat hor gestionatzen dugu hemengo gauzak, erramintak eta horrelako gauzak hemen sortzen dien arazoak eta zean. 74 sailekin hasi ginen, 35 metro karratudako bakoitzak, eta ikusita arrakasta izaten ari zela, beste 14 sail sortu ziren, orduan oin guztira 88 sail dauz. Ikusten duzuen moduan, hemengo bertan erabiltzen dien materialape, baintzat hartzen dira, ezin edozein material erabili, eta bertako kudeaketa esan dago moduan elkartiak eramaten dau, erabilera edo 4 urtean behin aldatzen joaten da, sosketa bidez egiten da. Orduan herritarrak interesa dakoan orok, izena ematen dago eta gero sosketa bat egiten da. Bien bitartean aldaketak baldin badauz edo sailen bat utzi geratu baldin bada, itxaron zerrenda bat egiten da eta gero elkartiak berak kudeatzen dago, herritar horrenen sartu irten horreik.
Nik nahiago izaten dut erdikaldean. Pista zairago zuen bukaterako. Hori ez da izango gure kalterako. Krisarekin hasita inora ez goaz. Nahiago margotzea hori koloreaz. Odei baten itxura pentsatzen ari naiz. Borobilago ikusten dugu hori maiz. Egun eguzkitxutan presentea dago. Eta hotzetan ere egin daba klaro. Bueno, obiektu handi edota txikia. Ez dela obiektua jo ez mania. Mania persekutoria ari zait gaur sortzen. Ez gutxienezuk hori baduzula faltzen. Aditza izango da orduan hitz hori. Ez antia entzun behar duzu ongi. Nik horiz platanoak margotu nitzake. Baina animaliek ez duteite kalte.